lehenik eta bain eskerrak eman azken ordura arte aguantatu duzuenei, bai. Eskerrak eman asteko ere babesle guztiei, bai Econocom eta Inicomi eta baita Orona Fundazioari. Eta antolakuntza batzordean parte hartu duzuen erakunde guztiei ere bai. Eta noski Mondragon Unibertsitatetik lan lagundu diguten hemen dauden batzuk, hemen ez dauden batzuk eta bar. Vale, eta noski etorri zareten guztioi. Eta bueno, bukatzeko ohar pare bat. Alde batetik, egin diren aurkezpen guztiak plataformara igoko ditugu eskuragarri izan ditzazuen, eta Josik egindako grabazio guztiak ere bai, YouTubeen egongo dira berritzegune nagusiko bai. Bueno, eskuragarri igoko dituzela aurkezpenak eta bideoak, bai. Eta besterik gabe, itxiera emateko protokoloak markatzen du urrengo ekitaldia antolatuko duen erakundeak jasotzea hemendakoun lekukoa. Beraz, mesedez, itorri ona EHUko ordezkariak, Ramon, eneritz, ez utzin Ramon bakarrik, etorri zaitezte bia. Eta dengo lekuko pasatze protokoloa. Txalo bero bat. Pues muchas gracias por darnos, por que esto continúe y bueno, a ver si el año que viene nos volvemos a juntar y seguimos compartiendo ideas interesantes. Y bueno, a partir de ahora yo seguiré en contacto con casi todos vosotros, si puedo, porque yo creo que es importante que, digamos, no se pierdan estas redes, que hagan que, bueno, pues este foro donde compartir y seguir aprendiendo, pues no se mantenga, ¿no? O sea, quizás también un poquito se adapte a nuevas situaciones, ya no somos esa herramienta estandarte de Internet en el aula, estamos en otro momento, pero yo creo que todavía seguimos teniendo, digamos, un papel que hacer y en eso estaremos. Bukatzeko, astu zaite esatea, komunikazioak aurkeztu dituzuen guztiei ere eskarrak eman. Bai, goizean ondiren Jon eta Antoni hori, eta baita komunikazio guztietan parte hartu duzuen guztioi. Oso aberazgarriak, nik bintzatik ikusi ditunak oso aberazgarriak izan dira, eta nik uste orokorrean nahiko saio politiak egin ditugula. Eta besterik gabe, eskerrik asko eta hurrengora arte.